Hunkigarria izan zala, historikoa egun hori, zuk aipatu duzun bezala, aniztasuna nabaritzen zen, eta edade askotako emakumeak biltzeko gai izan ziren, albo batera utzita diferentziak eta helburu konkretu bategatik bildu eta esan argi da garbi berdintasunean oinarritutako gizarte bat behar dugula. Gertatzen dana da, gauzak ez direla gaubetik egunera aldatzen. Ez dugu formula magikorik, hemen lana eta lana da egiten jarraitu behar duguna, ez? Aipatu duzuz gazteak eta benetan hori da gure etorkizuna, baina askotan gazteei, ez dakit, erantzungizun guztia eurengan jartzen dugula ematen du, ez? Eta azkenean gazteak dira gure gizartearen ispilua. Orduan nik uste dut, heldu garenok, hausnarketa sakon bat egin behar dugula, zer motatako mezuak luzatzen ari garen gure gazteei. Edozein kasutan, uste dut, martxoaren 8an, emakume gazte asko ikusi genituela manifestazioetan, ez? Eta uste dut ezin dugula orokorrean esan, gure gazteak atzera doaz, edo uste dut gazten artean ere aniztasun handia dagoela, ez? Eta badaude orain bat ikerketa, adibidez, Mariluz Estebanek egindakoa, ez? Eta horre esaten dau, berak argi da garbi, aniztasun hori dagoela, badaudela batzuk berdintasunaren aldeko apustua egin dutela, euren inguruan aldaketarako eragile bihurtu direnak, beste batzuk hor daudela, segun eta segiroetan, igual oraindik aurrera pausoak emoteko lagundu egin behar dieguna, edozein kasutan argi dagoena da, lanean jarraitu behar dugula, oso garrantzitsua dela gazteekin lan egitea, emakume gazteekin lan egin behar dugula, euren alduntze prozesu horietan laguntza emateko, mutiko gazteekin ere lan egin behar dugula, indarrean dauden maskulinitate eredu horiek baztertzeko, eredu berri batzuk aurkezteko, eta eurek, lehen aipatu dudan bezala, berdintasunaren aldeko eragileak bihurtzeko, ez? Hor, lan bat dago egiteko, eta nik uste dut kontziente izan behar garela lan hau modu jarraian eta kontziente egin behar dela gure gazteekin, ez da? Eta gizarte osoarekin orokorrean, ematen du gazteengan bakarrik dagoela arazoa, baina uste dut, hau lehen esan dudan bezala, gizarte osoaren implikazioa behar dagoela, ez da? Behar duela.